Launok, ongi etorri beste behin ere, txorienera. Patrizia eta Pilok hemen. Bueno, gaur... Zekarri oso. Asune. Bueno, bai, aspaldi txorienen egia esan, ja, asunak 3 aldiz ero inditu. Asun tortilla, egin dugu, asun krema, eta asunekin beste zerbait eroin genuen, da ez dakite zerbait, arraroa, edaria pardun bat, zerbait egin genuen baita. Eta gaur, bueno, esan, aspaldi, asunak hemen, Euskal Herrian, esaten da, olako monokultiboetako bat da, sasiak, pinua eta asunak. Asuna dauzkagu barra. Eta hauek txorienekoak dira, hor bertan egon naiz asuna jasotzen. Eta eskuak zelan daukotzu? Eskuak ondo. Samurrak hartu eskero, gaineko horrixak. Bai, honien azautzartzen badazpada. Beito, nik hartzei dudana azkenengo 2 geruzak. Gaineko 2ak eta ero samurrenak. Honek teorian, nik oso azala ja dagoeneko nik ez dakit, narrua ero gogorra dukan, kutu, Patri. Ez dakit, beldurra ematen ez da, ze lehen... Ebatu, holan. Apura piketan da, baina ez da... Ez, gure gidoiari, ai, ama! Patrizia, pika binetu benetan? Bai, benetan. Ez atzut. Bueno, venga, hasi zaiteko sinatzen. Erakuste bilila dauta. Espiketako. Bueno, ya está. Eta zer ino, Julen etorri da laguntzera. Bai, zuri egon dela laguntzen, horrek hartzen da esadosta joe. Bai, Julenek, teoria zeukan berak, asuna jasota gero, nik ez da egin nundi, baina nik beti entzun dut, egia asuna hundiak hartzen baituzue, horiek bai pikatzen dutela. Eta jasota gero, nahiz eta iskinatean utzi, bai gutxiago, ordu batzuetara ez, simeldu iten dira eta pintxoak ero dauzkatenak jetxik iten dira, baina Julenek usten zuen, jasota daude, orduan ez dute heldu du, eta pikatu iten dute, oindik bixi daude hauek, baina... Koitxaua. Ez, ni egia esan, ez da, ez da. Bueno, zein biozu gaur asunekin? Asun krema bat arrautza galdarreztatuekin. Eta horretako, lehenko eta behin, esan dakoa, jasin behar dira asunak. Asunak, pila bat ditugu, baina bide bazterrean ero aldala ez jaso. Ze bide bazterrean da azkenean kotxeak eta ibiltzen die eta zikina eta goten da. Atea zaitezte pixka mendi aldera eta handi jaso. Guk hemen egia esan, txorienen hor beraldean badauzkagu eta hor, ala ere, gero uretatik garbitu behar dira. Orduan, nola ingo dituan? Lehenengo jarriko dut gurina eta olio txorrota bat berotzen, eta hor tipuleta eta baratxuriak erregoziko ditut. Ostoak garbituko ditut, pixkat erregozi dana, eta irina bota, esnea bota, eta bexamel bat ingo du. Arrautza batzuk bilduko ditu urdai espiko pixka batekin, hoiek aldarreztatu ingo ditugu, eta ero jarriko dugu geruza bat bexamelana, asun bexamela, arrautzak, bexamela, gazta eta gainarri ingo ditugu. Lagungarri moduan, hoi frigitu pixka bat. Beraz ezak krema, ni pentsetan krema bat ingo zinula, pure bat bezala. Ez, ingo bexamel bat. Ingo asun bexamel bat. Espinaka bezamela. Bai, espinaka kremak, espinaka kremakin ero deitzen da platero horren moruen. Hore, baina asunakin. Eta guk hemen txorienen krema egin genuen, baina krema iteko erabiltzen dira asunak, kuiatxoa eta patata. Eta porrua igual. Ez, asuna, kuiatxoa eta patata. Eta horiek egozi, eta benetan oso fina geratzen dara, gero nahi izan ezkero ez negain pixka batero. Berez, askuria emoten dutzu bakarrik. Eltzen dozunean eskuakin, noixian behin, baina gero kosinatzen dozunean daulan estarrixan da ez dutzu ingo zebez. Eta sabelian, eta komunera juten zanean, kriston parranda. Keba? Eta gera, uretatik gero pasatakoan oraindik gutxiago. Esaten daue, gero, zuk hartzen baitxuzu asunak, jaten baitxuzu noixian behin, gero, hartzen baitxuzu, galtzen dauela zuri askuri emoteko ahalmena. Benetan, gero da zema jan, gero da geixau jaten gozu, gero ez dutzu inbeste askuri emoa. Bai, ez dakit, nik hor da zea bakuna moduan izan bazan, hartu txertatu iten zara, txertoa sartzen zara, hau eta gero da geixatzen. Ba espada, ez da suertako. Xamurrak hartuko ditut, goikoak, eta hori bai, egintzazue tortillan, hauek hartu, eta izango bazan espinaka tortilla da dezala, pixkat egozitzazue, hori irekinaldi bat, gero ondo zukatu, txikitu, eta hori arrautzara bota, eta egin tortilla bat, eguziko zue, eta ez esan etxeko izerena dan. Tanak esan dute, espinaka tortilla. Ez, asunana da, eta orduan, beti motibatzen du pixka gehiago, asunak, eta... Hori bai, hau edia, espinaka bezala, 400 gramo jasotzeko behar dituzu, 3 baldeka da. Bueno, baina behintzat merkiek di, Asunak, bakigu, gure
landetan eta dauzela, eta kaltzioa, burdina eta C vitamina daukie. Beraz, oso osasuntxua dira, eta hori, esan dutena, gainera, supermerkatutan da, presixuak igo itxen dabe, baina landetan merke dauz, zeia, doainik jaso zeike edozein lekutan, zigorrek lehen aipatu dauden bezala, igual ez hartu errepide onduan, azkenean bakeak eta horra itxeotzi eragin, baina, eta esaten dabe bai, ez da itxorinen uste dut egon dela, aiora, bera da, zendabelarretan eta oso aditua. Da berak esan zauen, hartu bizala goizetan. Goizien jatia asuna? Bai, goizien. Ez, goizien hartzia. Jasotzia, bai. Goizien hartzia, ura daukien bitartian, ura purtsoa daukien bitartian, da. Hori. Komeni dala. Horraik jasoi jo ni goizien? Goizien, gau sortzietan joen da, hartu da borrek, da. Bai, nik egia esan, nik gure etxean, hemen inoz aipatu dut, ezagutu ditut asuna beti aitzitxeri. Aitzitxek bizkarrean, arazoak zauzkan zirkulazioana, eta gara, asunak, pikatzen dizutenean, jartzen zaizu gorri eta hor bizi. Aktibatzen dizu, hor ja, nabaritzen da mugimendua badagoela. Nik bizkarrean hartzen nuen olako txorta bat, asunan txorta bat, eta bizkarrean pam, bizkarra jartzen zitzaion gorri, baina bizkarreko mina zaukan. Bizkarreko mina dako. Eta horrekin lasaitu egiten zion pila bat. Horrek aktibatu egiten zion odola, eta suposatu horrek gero, ez da hor garbiketa bat, oxigenazio bat egongo zala bizkarrekoa, eta horrek asko laguntzen zion. Eta nik goratzen naiz, ez dizut esango egunero, baina askotan bai hartu, eta venga, txorta bat hartu, nik orduan papelakin hartzen duen, aluminio paperaekin, txortia, eta joten nintzen, eta venga, itxitxe, kendu kamisetia. Pla, eta jartzen zion gorri bizkarra. Nik enak isen horrek onurak zaukala, beraz, bizkarreko minedako dai, apunta izue truko hori, baina bezala jaten bozue, energia asko dauka, azkenean zuntz desente daukonez, hori, energia aukiko zu egun osorako, oso diuretikoa da, eta daukonez burdin asko da, anemian dako eta, dietarako oso... Interesgarria, bai. Gomendagarria. Eta eskura daukagun zerbait, eta nik uste garai batean agian gehiago jango zala ero, baina gaur egun, ez dakit, inoiz zuetako batzuk entzunta izango zue, adin badaukazuenok ezagutu ere bai, eta daztatua seguru, baina hor gura aurrean hor gazteak ere egoten zaete, eta... Nik egisa esaten botzut, ez da sekula probau. Gaur aurreneko aldea? Gaur lehenko goguna. Eta gero, gomendaukotzi edo bai, nire lagun batzui, esaten daue, aurdun geratu nahi badozu, azido foliko asko daukiela, eta orduan, zure dietan sartzia be, ez dagoela kaltia ingo. Eta behin aurdun zaudela, azido folikoa, nahi eta nahi ez, sartzen diete aurdun dauden guztiei, bizkarrezur bifidoa, ero ez da nola esan, malakun bate, hori ez izateko, orduan azido folikoa. Asunak, eskura. Asuna ganendako, Bitali, negozioa jarri behar dugu demen eta asuna saltzen hasi behar gara plazan hartuta. Igual, bai. Garbituta, seguru, garbituta saltzen baituzu, holan, txukun holan utzean enbasatuta eta ez dakiz zer, eta, hau zer, honekin euro batean, holako hotzaka da omate. Ziur norbaitek erosiko zuen. Norbaitek erosiko zuen. Ni ja hemen jarriko ditut, oie garbitu bitartean da, esan dakoa, bexamel batin bar dugu. Orduan, bexamel bati gurina, baina beti erreguzi behar badugu zerbait, niri oliba olio txorrota da gustatzen zai botatzea. Oliba olio txorrota da bat, eta hemen bi berakatz, eta tipuleta txiki inda erregosten jarriko ditugu. Eta gero, asunak nola garbitzen dira? Garbitzen bitzuzu uretatik garbitu, espinaka batzuk, letxuga batzuk, gero garbitzen dituzu moduan. Hori bakarrik, uretatik pasa pixkat. Hautza eta izaten dutelako, Azuk esan duzu bai, bizkarran mina kentzeko taolan, nik entzunda daukat Latinoamerikako komunidade ezberdinetan, itxen dabelako hilia jaiotzeko dizdiratxu da oso osasuntzu. Hori entzun daukan. Itxen dabelako olako krema bat, eta jartzotzu egolan hilia azten den lekuan, maskaria bat izango bazan bezala, eta hori 5-10 minututan utzi, horrekin gotzu askura, pentsetan dut, buruai, ez dakit igual, Zait odola aktibatzen dalako da, azkarra jaixotzen garratzurako uli, baina bitxu. Nik eskuetako azala gogorra dauka, lana, ez dakizer, eskalatzen da ibiltzeana, burukoa niko sensibleago dauka. Hor, seguru, askura ingo diatela.
Baina, badezpa deno afroga egiten, Bueno, hainbeste badoi ez Turkiara daola nilie jartzen. Igual, hemen Euskal Herrian be hori saldu geike, bai hori? Baina, froga egin genezake. Alexander, etorri apurtxu bat. Honega zemon bintut hor, txok, sarrera horietan, nolan, a ber, zerbait lortzen dugu, hori bat? Ingo itxugu probak eta abixauko hemendik? Hori da, atarako, argazki bat. Aitor, orain, Aitor, gero. Eta, horrego betik ezurrak izaten diez. Modelo desberdinak izaten die. Nik uste dut, baitxu, hau da, gero pastilla batzuk hartu zagoen gero argaltzeko, da beste hau bilakatu zan da, sudurra behaldatu jako, horrei, da aulie da pekak eta, bueno. Bai, eta izena eta abizenak eta karneteko zenbakia baita ere. Bueno, sartu esku hemen anekdota bat kontatzeko. Julen. Eta, bueno, zuen, ume batzuk, Donostialdean, bueno, gure Julen da bere lagunek, itxen zauela patixoen orduen, joeten ziren da itxen zauen olako sendabelar bat, orduan, ematen sotzen horrek batidotxuak eta erateko, hori ustu itxen zabien, da itxen zauen olako, medizina alternatibo bat, sartzen zaben. Edari magiko. Edo krema magiko. Esan edateko hori, krema. Ez dakit edango zabien edo ez, baina, itxen zaben olako krema magiko bat, menda ostuekin, ez dakit ura sartzen sotzien, jogurra edo, itxen zaben olako posima bat, eta orduan, euren kidiek, hartzen bazen asunak eta askuria azten bajakien, hori ematen sotzien. Eura joeten ziren bere tailerrera, da itxen zabien olako posima batzuk, eta hori ematen sotzien. Itzein dut ni bererak egin, da, karo, bera, 8 urte zeuskaten orduan. Eta nik esan dion, esan menda. Usaia zeukan menda, baina patana, zan. Hori da patana. Eta da, usai antzeko, eta ia da, asunak egoten dien inguruan, normalean patana egoten dena, hori natura oso azkarra da, eta baki, asunakin zu pikatu ingo zaela, eta ero aldamenean jartzen dizu sendabelarra. Ez da utxarto. Eta patana egia da, mendan usaia da, nik erabilizan dut kremaen bat egiteko, menda krema bat, patana, ze usaia oso antzekoa da. Eta horrek esaten dute, igurtzi eskero, kentzen duela pixka mina, nik horrentzun izan dudana da, txixa. Txixa eta lokatza. Txixa eta ospina. Nik lokatza. Lokatzakin egin nolako igual urakin nolako plastat eta hori emon. Baina txixana, hombre, ez dakit, eskarpentzatan otza proposa. Bueno, txixana... Zuri izaten bada igual bai da, baina hola nik astola bat. Nik anedota daka, Menorkan, marmoka batek amaiurren ere semeari pikatu inzion. Eta, ez da izar da, tipo bat da, etorrezan pitilina kampuan datorra. Eta nik zer, letxe. Zure umia egin txixa? Hai que mearle. Txixa, ota bat zei horrek kenduko dio, eta nik, ingo dio, ni txixa da, ostia. Beste bat ez da, etorreko nio zemi txixeia. Egia da, txixa, eta horrek kendu inziona. Osa, negar batean zegoen, ze txixak amoniokoa dauka, eta horrek, mina, baina esan, ez gizona sartu hori, ingo dio, nik. Eta ez da esan dozu txixaz aparte? Ospina. Ospina. Nik ospina nahenak isene, baina behitu. Ondo etorriko jaten, ze nire amak, nire gura zuek, esaukin hortua txeparien, ez? Ni txikixen nintzenien zaukien etxien. Eta hor noizu haitxien jauzi izan naz, atzeraka, eta, asunekin, hankadanetan eta askuria hartu. Hor ospina eman. Nire naz, nire amamak eman da, lokatzakin. Lokatza eta urakin, nik ezakit igual freskua zanez, kentzen sostan askuria. Hor, remedios de la abuela daitzen dana. Patri, eskatu idazteko txorienera, bezez. Hor, bestaldean norbait zeuro badakiela nola... Zuek, ezagutzen bozue, bai, errezetak asunakin, bai. Ezagutzen bozuelan trukorik, gero askurarik ez emoteko, idatzi txoriene, abildua eitb.eusera, dago egon gora hor, irakurtzeko prest. Eta gero, esan dozu zigorrek, zuk hemen jarri bizula arrautzak galdarrestatua. Bebai egin dugu asunak tortillakin. Baina, arrautzak normalian, ez dakizuk asko jate itxusun edo, baina normalien... Gure txian astero jaten di arrautzak. Frigituta jaten di, ez, normalien. Nik uste dut, geixenok frigituta jaten da bela. Nik azken hondian plantxan behiten ditut. Egia da, igual, egin badut ez daiz, segura etxean, xerra ero solomoa, eta zemeako egin eskatu, arrautza frigitua. Sartai berdinean, olio pixkat gehiago botatzen, baina ez dut olan frigitzen lehen egiten zan moduan olio asko ekin, ez? Plantxan egiten dut, eta gaina solomoan zaporea pixkat hartzeko eta antxik. Gero, plantxan itzen bozu, gero tapa egin biozu. Nik ez dut tapatzen. Ez dut tapatzen, nik beti tapatzen. Sua geizten diot. Pixka bajuxo jartzen dio gainetik gaineko egiteko.
Bai, nik beti tapa hoitxe dut, gero hori, gorringoa da goikua apurtxo bat gehiago itxeko. Hemen dauzkazu trukoa, betio, lehen oin dala, aste batzuk, notiziatea zan, jendea ja gutxiago, hori, erosketak eta iguin dira, eta jendeak etxean ez duela kozinatzen da, asko gezaten duten, eske denborarik ez daukago. Denbora ez diozue ematen horri, denbora badaukazue. Dauzkazue beste prioridade batzuk, beste lehentasun batzuk, eta hoiei ematen diezue garrantzia. Baina denbora badago, eta trukoak, Patrik egiten duen moduan, pixkata, askartzeko, eta gaur egun lapiko askarra zautzen dala. Gero ni, gainera, horren barne nagoela, esaten motzasun horbaitxe irakusteko mobila, bakitzu zenbat ordu erabiltze duzu negunien, bakitzu hor dauela, joeten zara da, badau modu bat ikusteko. Bai, esate izu, gaina, aste honetan erabili duzu gutxia, gutxia, ikusten duzu. Eta norbaitxek esaten motzu, eske ez dauko denborarik, esan, utziko ez da zure mobila ikusten hau, aukera zenbat ordu erabiltze dituzun. Asko esaten da, eske ez dauko denbora, ordu erdi, korrikaitzen urteteko kalien. Ez da zu, bi ordu egon zara hori Instagramen argazkizak ikusten. Ero txorieneko rezetak irakurtzen. Bai, orokorrean. Bez, denbori badau, baina. Bexamela iteko, niri bakizu esnea beroa gustatzen zaidala jartzen, baina krematxoa guzteko erabiliko dut esnea eta esne gaina, hemen dauzkat. Bueno, hori, arrautzak aldarrestatua. Esan dugu, frigitua. Plantxan. Tortilla eran. Gordinik behan leike holan, igual tartar bat edo zehose itxen bozu, gordinik. Hori lehengunen bat idatzen nion, ez da gizar arrautza, ez da tiramisuan errezetan. Instagramen sartu nintzen, Patri. Eta erantzen nini, zauen olako... Follower bat. Zukaldari bat, ez dakit nungoa eta jarraitzaile pila. Egin zuen tiramisua, egin zuen esnegainakin, arrautzakin beharrean. Eta Italiatik idatzi zioten, esaten arrautzakin behar dala, eta ez da izer, da jendea ez da, baina arrautza gordina hori ez da erabiltzen da ez da gizer. Eta nik idatzi nuen, bai, erabiltzen da. Mahonesa batean arrautza gordina doa, eta erki jaten duzuela, ez? Orduan bai, oskailuan gorde behar da, baina arrautza gordina erabiltzen da. Eta Patrik esan duen moduan, tartar batean ere, bai. Bai, tartar batean, maionesa baten, gero arrautza be hori kasolatxo baten holan labien sartzen duzu, kokoteran be bai. Ospinetan egositxan nik hori ez dut sekula probau. Ospinetan egositxan? Ez gain hori belar batzuekin egiten da, belarrekin, baina hori nik sekula ez dut ikusi, ez probau, ez zer. Ni bai indudana baita, hor da ona, txingarretan, parrilan egiten nahi zara, txingarri eskinean jarrian, txingarretan, eskina batean, baina pixka eta poliki-poliki beroakin da barruan, egoziten da. Egoziten da txingarren beroarekin. Betu. Da, holan, temperatura basuan, txorienen izan dugula. Gero tortillan esan du, baina nahaski baten bebai, holan gurina pultxo batekin. Bueno, arrautza daukie, hori ez, hainbat eta hainbat aukera. Nik hemen ekarri batzut liburu bat asko gustatzen gatela. Bai. Dau, Jamie Oliverrena. Bai. Eta Jamie Oliverrek dauka liburu hau, zazpi ideia deitzen dana, eta orduan dauka, zuk etxian normalien aukitza duzun osagaiak, izan leike oiasko, paparra, alberginia, arrautza, kuia, bai. Eta emototzu, zazpi aukera bakoitzaken. Eta zazpi aukera holan apur bat desberdinak. Orduan hemen dau, arrautzak adibidez. Eta esate dutzu, arrautzena aski bereziak. Bai. Arrautzena aski bereziak, hone die. Zer dia kurrumpetak? Urrengoa da kurrumpet. Kurrumpet, arrautza eta jalumiarekin. Bueno, ez da zein krumpeta, baina igual, einin biko txorien itxura goxua daukie. Hemen txebeitu, arrautzakolan laban baraskitxo batzukin. Ze honak bebai. Nik. Dauko, bueno, bitxu, holan, arrautza gozixak bebai, baina arrautza gozixak hori saltza batekin, da baraskixekin, da, emotutzu aukera da, niri pentsatzakat oso liburu lagungarrixa, ze azkenian, nik uste ideia falta dela, ez? Zuek txoriene ikusi, eta gero txorieneko ideia bukatzen jatzunean, liburu hau, gure bozue, liburute gizan edo eskatu. Errezeta liburuetan, badakizu, atal bat, normalean ez, atzekaldean egoten da, ez? Sarrerakoak, sarrerako hotzak edo beroak. Gero, arrainak, aragiak, eta atal bat egoten da, normalen arrautzen dago. Arrautzak beraien atala izaten dute, errezetan liburu askotan, arratzen atal bat, zehor azkenean zuk ez da. Hainbat tortilla ezberdin. Hainbat, egosita, ez da izan, modu ezberdina pila daude, eta, hor dauka zukera. Errezetara, hau da azkenean, ikusi duzu, pila bat geneuzkan, ez? Ziazer bat, gero espinakak bezala. Eta hemen, oin, jungo dira, pixkanaka bere ura botatzen, hemen, ikusten dala ja hemen ura,
Eta ingo dira murriztu. Hau, hartu eta ja bere ura lurruntzen denean da erregozita dauzkegunean, irin pixka botako dio, eta esnearekin ingo du horako bexamel bat. Hor bi aukera daude. Ostoak gero utzi, ero nahi izan ezkero, irabia gailuarekin olan birrindu eta krema fin bat bezala utzi. Oin, gukin behar duguna da, eserrez, utziko du pixkat hauek hemen erregozten, eta ero erdi erregozita daudenean, entorreko bexamela egiten, eta arrautzak eta, eragutzi genuen nola egiten genuen, baina katilua nola bilduta plastikoarekin da hori egiten. Baina lehen hau gurotzu konta gauza bat. Kontau, entzuten hau. Lagun batek esan zoztan, ezagutu zabela mutil bat, zala, ziazerba moruen. Lehengo, ematen zaben holan gauza bat ikusgarrixa, da gero txiki geratu zen da ezaben esertako balixa. Bueno, gure... Esan behar nuen ziazerbak, baina, ja oin burura ikusten ditut, eta burura espinak etortzen zizit. Gure asunak erregozita. Eta Saporio baduki holan identifikatzeko asuna idela? Niri tortilla jan izan duen normalean. Tortilla jan izan duenen, begiak itxita esaten bai, zer da, nik esan dugu, espinaka tortilla. Bai, eso, belare berdiak daukien ostuak eta izaten die, bai, nibe batzutan, itxerotela igual, espinakak eta gero daukot zerbak, eta ez dut identifikatzen bixen artian, nola, tipulakin eta jartzen dozunean, azkenean, Saporio. Bai, apurra, baina egia esan, asunakin, igual ez daukagulako gure disko gogorrean oraindik, asunen Saporea, oinolan, soso pixatu gongo da, ez daukagula. Ez da ososo, Ez dakit. Bueno, irina bota diogu, eta orain, esne gaina eta esnea. Bauki askura puntu hori, Aizera. Honek ez du askura egiten ezer. Eta egia esan, oin norbait txorienen jarri badu, esango dute, beti horra hori dira, holako espinaka krema egiten. Ez gaude espinaka krema egiten. Ari gara, asunak egiten. Asunak horrek, landan ikuste asunak eta askura ematen daunak horrek abizko sinatzen. Bai, eta gaina, esaten da, ez da, nik asunak, sasoirik ero badaukan, urte guztian daude asunak. Urte guztian asuna bauzkago. Bueno, Basque Culinary Centerrek argitaratu zauen liburu bat Silvestre daukonak izenak. Eta liburu horretan agertzen die, hori, belar desberdinekin egin errezetak. Eta da, zuk eskura dukotzun belarrak da, mendixan eta ibiltzen zerenean, hor agertzen dien belarrak, baina zuk ez dakitzu identifikatzen orduan, hor agertzen gatzu, argazkixak, izenak, eta gero errezetak. Eta zera bilpen, ez? Bai. Da, niri, interesgarrixa pentsatzen gazea, eskotan bilurrakin ibiltzen zare, belara hau igual ez dut hartuko, edo ze gauza pasesek babitxu. Erreferentzia bezala? Guri Andorran erakutsi ziguten bat, Alberto, goratzen zara, ez? Gaina, seguraten mendian olako lorategi botaniko bat, eta badezpa hori ikutzen jaten bauzu, zulora zoaz, baina zulora. Eta zioten jarri ezer, kontuz pozointzua dala ezer, ze gaina jenteari hori jartzea arriskutxoa da. Bai, ke ba? Bai? Bada espada hobeto ez jartzea zertako balio duen, ze ez da gizu, lagune, etorri, betxo, ze, hau esaten dute oso goxoa dala. Ostras, bada espada ez zioten. Jende hain gaiztu ez da. Bueno, baina esaten zuten, hartzen bauzu, ikusi izan dute inoz jende, eta eskuak gero garbitu behar dira ondo, ze, ahora sartzea eta ez tala komeni. Bueno, adi ibiliko gara orduan. Bai, adi ibiliko gara. Bueno, lehenko gunean, idatziz oskun, gure sale dan txorien eta arbatek, ze ibili ginen berbaitzen oiuen da kaixolen inguruan. Bai. Eta zuk esan zenun ja, ez zauela kaixolarik oiuen dako. Nik hori entzun da neukan, gero irakurri nuen, Tamalez, horrek jarraitzen dago existitzen, ez? Eta orduan, kaixolak eta badauz, baina arautegi bat dau, zelan izan bide kaixolak. 1989tik edo hori esaten da. Ez dakit gero mantenduko dan edo, ez? Joengo gara hori, ez dakit ikertzera. Tamaino egin esan... Ez dakit zemat oio sartuko dien, ez dakit bat eta inaldu movimentu bakarrik. Bai, 40 zentimetroko altura dauka, zaurako zehose izango zan. Pixka gehiago, baina purtsua gehiago, baina hortik, bai. Oro, jotxue biziko zan nahi, estu. Eta gero dauko 550 zentimetro karratuko, zabalera, berez, metro bat hau izaten bada, hori, horako kaixola karratutxo txikitxo bat izango zen, oio baten dako. Biteli dauka bakarrik tokia, jateko eta arrotze erruteko. Gehiago ez dauka tokirik oie. Bueno, eta hori, oskoletan eta agertzen da 3 zenbakixa daukienak, ez, horrek izan dide kaixolatakoak, beraz, bueno, azken erabakixa zuek daukotzue, baina, guri, informatzea gustatzen daku, da hori, jakin deizu zen. Esan. Bueno,
olio txorrota ero komeni izaten da gero hobeto askatzeko. Ez badiozu botatzen ere, bueno, esan, bueno, hobeto olioarekin eskatu bitxu. Honek ez dauke zenbakirik, zedie, zigorren aman oioen arrautzak. Atzo lurrek hartu zituen, amama arrautzak, eta paun, eta, bueno, ni pixka garbitzen ibili naiz, baina, bai, zure amak ez dago kaixoletan. Ez guriak aske dauz, aske dauz. Egia da, aske dauden tokian, bai, jadana janda daukatela, eta noizean behin askatzen ditugu kanpora, baina, bai, guriak aske dira. Orduan, hemen, nik urdaiazpikua bota aldiozue, nahi duzuen. Azkenian hemen, oso goxua eratzen da, txipiroi batzuk olan salteatu, eta ero, arrautza hauek gero txipiroi saltza baten gainean ero jartzen baituzue. Isokinketu apurtxo bat olan belarrekin bai? Dozer, nahi duzuena. Eta hemen gero, bueno, hartu ditut olako korapillo baten man aldiozue, ero bestela hartu. Bere lasotxua. Bere lasotxua ingo diogu. Bueno, ez dakit, amaia eskatu otzazun bere oiuen arrautzak supermerkatura joan zerelako dan, estokik ez tozulako aurkitxu. Edo, bueno, zauzelako domeka pasan da, esan dozu, bueno. Baina, arazoa dao, Arazoa dao, bai, horregatik esan binotzen. Bueno, hor, azte santuan, Mallorcan egon ginenean be, ez da izen bat tokitara junda, arrautzaik, ez? Baina, denda txikitan, ez da, galdetu da, arrautzaik, ez da euskado. Baina, egon nintzen notizia baten eta irakurtzen, eta Bartzelonan, bueno, Mediterraneo aldean dauen supermerkatu baten, jarri omen daue gainera arau bat, eta arau horren barruan, egoten da, ezin dau pertsona batek hartu. Ez da gizien bat arrautza baino gehiago, kartoi baino gehiago. Baina die 10 dozena, norek hartu dago 10 dozena baino gehiago. Ez que ez dat arau oso logikoa pentsatzen, besta? Etxerako... Esaten bozu, pertsonako hartu ziki 12 edo 6, bueno. Eta horre esan dute segatik da, nero, holan emerkeago... Bai, ze azkenian pentsua igo inda asko, pila bat, bikoiztu inda isa pentsuan presixua. Eta zer da, arrautza gutxio saltzen dituzte, ekoitzi? Ez da, horregatxik, oio asko hilin dituzte, ze eurei ez jake komeni, hori presixuak eta zenbakixak ez dila ataraten. Orduan, arrautza gutxi xau dauz, eta askoz be garesti xaua. Eguneko 35 igo da arrautzen presixua. Ze azkenean eurei be igo jaki asko da, ez jake komeni hainbeste hori aukitzi. Orduan, arrautza gutxi xau, kompensatzen ebestia, presixua garesti xaua, da, kontsumitzaientzako, azkenean bebai, arrautza gutxi xau. Goizkoen bizara. Bai. Atzaldeko bostetatik aurrera, arrautzia baina hori, gaina, ni supermerkatuena eta entzundan neukan, eta ikusia bebai, baina denda txikitan da hori enekien eta angertatu zitzen, baina jula, ez? Lekudanetan izango da, azkenean, gutxi hau helduko da, lekudanetara. Bueno, bexamela, listo. Oin ura irakitien hartzen danean, hauek galdarrezatu ingo ditugu, hori esan dakoa. 3-4 minutu segero, hau labera jun behar da, labea, 230 gradutara daukat, eta ero, hau labean gazta pixkatekin gainerri ingo du, eta han, egi esan, temperatura handian, nire duena da, 3-4 minutuan gorritzea, ez du nahi arrautza kosinatzea, ez? Baina, han ingo danez, nik ustut, berez 4 minutu usten ditunik hauek, bai? Irukin nola ibiltzen naizen askatzeko. Gauzia da, gorringua ondo egotea ez, ogixa ekarri oso? Horrek uste. Ogixa gero frijitu eta hori ingut, ogia ingut dena da. Baina gero, ogixa gorringuekin eta jateko ekarri oso? Ez, ogi hori frijitu eta horrekin jango du, kuruskari. Olio pixatekin, pillo batekin. Baina, kurusko hori bakarrik ekarri oso, ikusten duzu zema gauzen hemen. Baina, hau dietan daude, uda dator. Bai, bueno. Uda dator, eta zaintzen hasi beharko gara pixka. Bikini operazioa. Ez da, bikini ero trikini ero danalako, baina bai, zerbait egin behar da. Hauek, nola iten diran? Hemen, jak, 1, 2, 3, eta 4. Eta 4 minutu barru berriro gatoz. Hauek ateratzen da, muntatzen. Ez zinen hasi beharitzen nolan platera harina oak udara begirata? Hau ez harinala. Ez dakit. Ez dakit harina gane. Asuna die. Bexamelak. Nik entzun dio Patrizia Biteliri txorienen esaten zuntz pila daukatela. Honekin, ez, garbituko baitu. Gero energia, gero... Burdina daukate, ez? Oin udaberrian gina burdina behar dugu azido folikoa. Eixa da. Gero, bai, arrautza, gero, segurina da, hori... bueno. Baina, asko ez dio bota, ez da? Ez? Honek, kustu izu pixka daude, Justun. Nikolan bebai jango nitxuz, Bai, baina honi gazta pixka bat esaten egin ginena, osasuntxua egin behar dugu,
Gazta pixka batero jarriko diogu. Eta, jak, holan. Hemendik. Esne pixkat gehiago gehitu diotoni, ze egia da, ez da gehi osinakin ero kantuia dia asunana ez dut ondo hartu, eta pixkat lodixa atera daiat, orduen, oin, jarriko diogu. Eta egiten nahi naizen errezeta hau, espinakakin, berdin-berdina, egin alduzue. Edo zerbaken, ontsa ja sasoian dauzena, zerbakin bai? Boi. Behitu, egin zeike. Azkenean sasoiku erabiltzen bozue, merkiagoa, jasangarrixagoa da, danondako hobi hau. Hori da. Mozzarella pizka bat, edo zein behi gazta holan pixkat ondo urtzen dan gazta bat gainetik. Eta esan dakoa, labera, denbora ez dizuet esango, pixkat gorritzea besterik ez dut nahi. Gorritzen danean, etorriko da, ogia frigituta eukingo du, eta dastatzera. Kontuz, Itzuten da, ez? Zaiz ez berotu belarrixa, Ai, bueno, lasai. Zer? Ez. Ospina ero behar gendun, pikatzen baizu mingainan ero pixkateko ospin txorrota baterateko. Lasai, esatara. Bueno, hauek eserrez, behar izan dute 5 minutu baino gutxixeago, eta, bueno, hemen dauzkagu, listo, jarriko du krema pixkat, horra arrautza junda, esperut, arrautza, horra hongo da, gorringua, erdi... Hau, gozaltzeko golan tostada baten gainen? Jendeak hartzen ditxu olako arrautzak benediktin da ez dakize, bitu. Holandar saltzakin da, gozaltzeko. Hori bomba bada. Horregatik, hau, bueno, energiakin azteko. Bueno, energiakin, erako. Eta hemen induguna, hauek, ogiak indituguna, txigortu inditugu pixkat, oliotan fregitu inditugu, txigortu, fregitu. Eta hemen dauzkazue, gure, asun krema arrautzak aldarrastatuekin. Ogiarekin berorren dako, berorrek eskatu bezala, bai, noski. Hau sardeskara ekin, ez, Patri? Ez, hau, ogixakin ingo, ez, ose? Bueno. Ogixakin olanko jara bezala, apurkot? Bai. Atarako da? Ez dakit. Beti ratrapau dugu. Bai. Nik betzitzenen holan etxia? Etxian bezala. Hori da. Etxian bezala. Bueno, rautzan apurtxo bat. Etxian berda, asunak. Bero, putz. Ogia ere frikitu berria. Hortu, Patria, guantzen jatera. Zuzekarri zu, Patria? Nik datil batzu bakarrik. Bueno, orduan segi jaten. Gero osasuntzu jan behar duta. Eta errezeta osasuntxu batetik beste errezeta osasuntxu batera etorriko gara, kasu honetan gozua da, dultzia da, eta ingo ditut datil batzuk beteta. Bitu. Bakitzu hor, esetik hasten dan txokolatina, bueno, famatu batzu baduzela holan. Kakauete kremiakin da txokolatina. Bai, hoi egin zituen Amaia Kastorenek osasuntxu eran, hemen. Osasuntxu eran, nik bebai, osasuntxu eran ningot, baina ez barrita moruan. Zenik errezetak eta ikusi ditut, igual Amaiako lan ningo zauen. Ia itxura antzekoa dala, gaina, saltzen dituzten oso antzekoa zen, baina osagaiak aldatuta. Nik ingot, datilla da ingot, errez aldera jota. Oso ondo. Orduan, ingotena da, datilla hartu, datil medjula, zabaldu, azurra kendu, gero ingot kakauete kremaz bete, kakauete txikortu batzu bebai jarri gainetik, eta gero txokolatia urtu eta horrekin bildu. Hori, izango da gure, bonboitxo bat. Bonboitxo potentzia izango da. Baina, bueno. Horrego energia dauka, zune moruen. Baina, datillak eta kakauesak eta, neurria bezala, dana bezala neurrian, eta bide daude zoragarri. Hori da, txokolatia be, nik kasunetan aukeratu dut 185, aukeratzen bozu bai 180, azkenean honek azukriak ez dauko gehitzen dutzasun azukretik. Dauka azkenean datilla daukan azukria, hau da, 100 kakauete krema, hau da, kakauete krema itxeko bakarrik kakauetia erabili da, holan ondo birrinduta, eta hauek txigort, gaina horre labean erretakoak, ez die fregitutakoak. Hori da. Ze kakauetiak eta, oso fama txarra daukate, baina berez, kakauetia freskoa erosten baduzu, bakarrik txigortua oskolakin da hori, bai, badauzka bere kaloria, baina ez da inkaltegarrian. Bestea, frigituta da ona, frigitzean, horko ipea dago tartean,
eta gainera gero gatza eramaten duenez, gatza hori itxasteko ematen diote olako bainu bat, bainu hori ekilore olioaren izaten da. Orduan, bueno, ekilorea ero palma, auskalo zerra dikuten. Baina olio bat erabiltzen dute. Orduan, hor gehigarria, ez? Ja berak kakauetia daukan koipei gehitzen diote gehiago. Eta horiek, bueno, gehi gatz pila bat. Eta horrek ja ez dien osasuntxua. Ez, horrek ez dien osasuntxua. Baina kakao ezak? Bai, kontu zibilibida. Datiak honek nik aukeratu medjul datiak, behin baino gehiagotan aipatu ditugu, izaten dela undixauak eta behitxu oso aragitxuak, berez, ez urraken du. Nik hori batzutan eta itxen hauen isoskixak, isoski osasuntxuak eta etxian, eta orduan itxen hauen olako krema bat datiekin. Eta behin izan hauen Instagramen eta jarri nauen jarri datiak eta birrindu datiak. Da batzuk asurrakin da dana jarri zaben, eta gero batek idatzen zuztan hori, apurtu injakola. Bitalinik anekdota hori kontatu hemen inoiz, nire lagun batek, umea dauzka, eta lana, bueno, umea gaixo hori txikia, ez? Da lanean hasi bat zuen, da hartu zuen umea zaintzeko neska gazte, hain zituen holan, da neska gazte bat euskalduna, ez da izer da. Bueno, hartu eta hemen utzizkizu barazki batzuk, gero pure bat iten diezu umeari, eta hori jateko. Eta eguerdian telefonoa eta... Bai, haizu arazoa, purea ezin dudala egin da, eta nola? Jo, saiatu nahiz irabiatzen barazkiak eta ezin ditut birrindu. Eta zenbat denbora egosi dituzu, egozin behar ziren. Zabi ditzen bat, irabiatu bat? Irabiatu bat, osasuntxua, abitzen dira horiek gaur egun. Green smoothie? Ja, antza umea, ez dakit. Amentxe, gure kakauete krema. Amaika ikusteko. Kakauete krema, da sartuko hemen, datian, barruan. Hau beholan, ni gustatzen gatolan, zuzenien behati, baina, apurtxo bat politxagoa ingo. Politxagoa edo... Eta kurruskari puntu emango dio, eta testura aldatuko du. Hori da, orduan, krema dagoen leku danetan jarriko. Honek kakauetiek. Hau almendran kremak itea. Hau krema danakin. Eta txokolati hortuta dauenez. Eta gaztarekin, gazta krematxoarekin. Nik hau daukat gazta krematxoarekin, datile ireki, gazta krematxua ematen diozu, holako gazta krematxu ditako bat, eta gero intxaur bat, ero almendra bat, ero barruan. Datiak nik betidanik entzun izan dut, jaten dila, irugiarrakin. Baita? Nik hori izto sekula proba da, pentsatakat apur bat... Ez, gazi gozoa da. Baina ez dakit. Eta gaina... Irugiarrai hori ez jako itxena. Pentsatu den datia esan behar zen. Irugiarra, beti joan behar da familia. Narrautza batzuekin, lehenguzua diela, eta patata fregitu batzuk. Hori datiak izeser ikusiak. Familiarekin, da hogila ondo, la ondo, eta gara. Sigurona dagoela, baina ez da sekula proba. Ez dut nik oso goxua eratzen dela. Bueno, lehen aipatu hori, arrautzan kontua, eta erosketak, eta ez da izan, eta hemen, kontsumobidek emandako gomendi batzukin gatoz, eta erosketak egiteko garaian, detaile txiki batzuk garrantzi izate dute, gero, aurrezteko, azkenean. Diri gutxe garrantzatzeko. Segia da, batez ere supermerkatutara eta juten mazaete, jutea horrela, erosketa zerrenda gabe oso arriskutsua da. Azkenean, hauek saltzeko daude. Eta jartzen izkizute gauzak hor, agian behar ez dituzunak eta bukatzen duzu azkenean, jusara hogi eta esne pixkat erostera eta holako karroa beteta, ez? Hor, zentzuakin honena izatea, pentsatzea, astean zehar zehan behar duzun, egitea horrelako menu virtual batero, eta gero erosketak pentsatuta, idatzita, ez? Behar dut, hau. Eta lan zehazki dakitzu, ez? Hortara zoaz. Da jendeak esaten dago, horrekin gero ezin da improvisatu. Improvisau zeike... Baita ere. Azkenian, zuk aukitzen bozu, iraungitze datan ez dauken produktu asko etxean holan, despentsa on bat aukitzen bozu, azkenian, improvisau zeike gauza pila bat. Eta egia da, eskaintza on bat aurkitzen baduzu, hartu. Baina nik iten duana holakoetan, dendetatik juten izan, dendetan erosketak egite joanean daukat ibilbide bat. Eta ibilbide horretan badakit hemen hau erosiko eta hemen hau, eta egia da, ikusten badu zerbait berezia hori hartzen dut. Baina juten manez supermerkatu batera ere, ni daukat ibilbide bai, da. Hemendik osariak lehenengo hartuko ditu, gero hemendik pasatuko nahi zorra konservak hartuko ditu, gero... Daukat dana pentsauta. Eta zerbait berezia badau, etxean normalean guk esaten duguna. Beti gara, sota, kabaio rei esaten dana. Beti berdina, orduan, zer falta da, badaki zer falta da, buruz, gutxi gora bera,
Eta ibilbide hortan juten nahi sartzen behar dudana. Eta bere esan dakoa, eskaintza berezi bat, juten zarategira eta esaten dizu, bitxu, arkumia gaur dago, fenomeno. Igual itzen duzuna da, oi askueken du da arkumia jarri, ez? Baina azkenean zerrenda batekin joen ze... Bai, komeni da. Komeni da, bai. Zarrezka pare batero ateratzeko? Atzamarrakin iminaben gero txokolate eukitzeko lan eskusa bezala, baina ez. Azkenean joten zara, hori, datila txokolatiekin biltzen. Eta hemen, bakitzu jendiak bai ze jartze hotzan, gatz eskata batzuk. Bai. Horan, aukitzeko... Berorrek eskatzea dauka niri, eta nik... Mila esker. A ber, hola jarriko dizkegu. Bai, venga. Egia nik, talde lana. Txokolatea gatzakin, hortaren gantzatu gina izera. Bai. Bai, nire txian, azken aldean txokolatea gatzakin beti dago, eta koska iten diezunean, eta gatza harrapatzen zuen, gaina holan eskatalodi bat eta zapore altzatzen danean hor, goi hemisferioetara eta hori... Jendiai, harritu itxotza igual txokolatea gatzakin aurkitzia, ez? Baina hori, gozogintzako errezeta pila batetan, gaietetan eta agertzen gatzu bat. Gatz apurtxo bat bota, azkenean horrek zapori ebe bai. Ez da txokolate gazi bat jango duzuena. Dauka gatz ikutu bat, noizean behin gaina, koska egiten dizuen, ze gaina, eskata handia jartzen dituzuen. Zaporiek altza bengo itxu. Hoxe da. Eta saiatzen gara patretanik gatza botatzen, altzatzen garen pixka gorantza, baina ez da modurik. Gu ez gara azten, bakarrik, holan. Bai, hori... Aldamenetan bai. Lehen, Patri, urteekin ni hori kontuatu nahiz, lehen gatz, pixua errezkentzen... Lehen pixua errezkentzen nuela, baina gero eta gehiago gustatzen zait, adinean kontuak izango dira. Hau, txokolatia bai, igual osten utzi diko zan. Bai, honek berez oskailuan sartu, eta ero kurruskari holan, crunch txokolatea, baina, pazientzi aldeti zen mula, Patri? Sarto. Honek die gure datil beteak, hau da gure bonboi osasuntxuak. A ber, ze sorpresa garen hemen barruan. Betxu ikusten duzu? Dau datila, eta hemen barruen, txokolatia, datila, eta hor kremia hau. Mokadu moduan, iruditzen zait, gauzat ikusgarria. Txin-txin. Odako zenba jalneika? Ez diot ondo zaporeak. Bitali, Hau, taldeki dientzako. Eta, zuekin bizet gaur. Agur!